guretzat azoka irakurleekin egoteko aukera bat da, urte osoan zehar ez dugu izaten aukerarik zein diren, gure irakurleak zein diren ikusteko, edo guztiak behintzat ez, eta hau bada aukera bat irakurleekin egoteko, eta horrekin oso pozik gaude, baita estandean izandako giroarekin, irakurleekin izandako giroarekin, idazleen inplikazioarekin ere, eta pozik gaude salmenta aldetik idazle guztiek saldu dutelako, bueno, bakoitzak liburu bakoitzak bere neurrian eta bere publikoarekin, baina guztiek saldu dutelako. Gehien Arkaitzkanoaren Fakiraren ahotsak saldu du, bueno, bai, azkenean 7 urte izan dira Arkaitzkanok azken novela argitaratu zuenetik eta horrela izan da, baina horren gainetik guretzat importantea da idazle guztiek euren neurrian saldu dutela, eta bueno, iazko salmenten antzera ibiliko gara, 2000 liburu inguru salduko ditugu, beraz pozik. Bai. Oso balorazio positiboa egiten dugu, aurreko urteko salmentak gainditu dira, jende aldetik ere nabarmen igo da kopurua, eta nahiko pozik gaude bai. Gure kasuan alde askorekin, Altsasu, Elkaso Altsasua, izan da libururik salduena, esan dezakegu gainera astebete kalean egonda bigarren edizio bat egin behar izan geniola, eta ia uste dut bigarren edizioa Durangon salduko dela oso osorik. Ba, egia esan oso gustora gaude, uste dut aurtengo urtean jende asko mugitu dela, jende asko etorri dela, eta gogotsu ikusten da jendeak bueno, gosea duela, galderak egiten ditu, liburuak begiratzen ditu lasai, eta bueno, eta erosten ere ari da, eta beraz gustora gaude bai. Zifra zehatzik ez daukat oraindik, baina bueno, nik uste dut iazko mailara iritsi garela, eta segurasko hobetoxeago ere bai iruditzen zait. Impresioa behintzat hori da. Ikusi behar oraindik ez daukagu datu zehatzik, baina nik uste dut bai, iazkoa baino salmentei dagokienean hobea izaten ari dela bai. Bueno, helduen produkzioari dagokienean, liburuei dagokienean, Amek ez dute, Katixea Agirrerena, eta Gure oroitzapenak, Joseba Serrainandiaren poema musikatuak, horiek azpimarratuko nituzke. Gaztei dagokienean, Eskularru Beltzak, Jasone Osororek egindako bilduma, eta aurretan Poza, Uxu Alberdi eta Eider Eibarrek ondutako albuna. Segun ze disko ekartzen duzun, ze talde ekartzen duzun, horrek izugarrizko eragina dauka. Eta aurten bi disko oso erreferentzelak ekarri ditugu. Lehenbizikoa Ezian taldearen 8. diskoa oso ondo saltzen ari da. Eta gero Modus Operandiren lehenbiziko diskoa, nahiz eta lehenbizikoa izan, jendea ja eskarmentu hondiko taldekideak daudenez, ba Iñaki Betagarri eta Bendeta taldeko bi kide, ba hori ere oso ondo mugitu da, eta zea bezala, gauza berezi bezala, pasen urteko ETS taldearen diskoak funtzionatu du nobedade bezala. Nik uste dut agian zerbait gora egingo dutela ikusita zer nolako Ezianek ze ondo saldu duen, horrek emango dio plus bat gure azken fakturazio hori, ez? Ba, batez be Untza, Maukan estandean Untza eta Irakan estandean Nogen. Untza pasat izenda zelan saldu dan. Beste talde batzuk pentsetan zeuriena baino gitxia, beste batzuk gehiago. Baina bueno, lan generalean oso ondo. Ni gezoiz nintzen egon, baina esan dozti askoz gehiago izendala. Adibidez, Untzak pasan urtean ez zegoen atara, oindala bi urte atara zegoen. Orduen erreferentzia hori eukinde pasat izenda eureko flipeta dauz. Baina Nogenek adibidez lehenengo diska da, orduen ez tekien ez referentziarik, ba, oso ondo, oso pozik danak. Zigilu bezala aurten hasi gara martxan eta lehenbiziko azoka izan dugu aurtengoa. Bai, eta bueno, pozik, lehendabiziko esperientzia izateko, ba, gustora gaude bai, egin dugun lanarekin, izan dugun jendearen partetik izan dugun erantzunarekin. Ezagutzen genuen azoka barrutik bertze modu batera, eta bueno, orain horrela, ba,
Beti ere ikusgarritasunean pixka bat irabazi dugu talde bakoitzak, ez? Eta pozik horrekin. Ibilbide aldetik Izaki Gardenak da ibilbide luzena duena, hiru izan ditugun hiru argitalpenetan, eta bueno, nabaritzen da, hori nabaritu da, bai. Izaki Gardenak dena oskol diskoa izan da, ba, hori harreta gehien bere gatunatu duen lana.